10.000 500 atleta inguru lehiatu dira Parisko Olimpiar Jokoetan. Denek eman dute beren onena, baina hauek jo dituzte jokoetako izartzat. Armand Duplantis urrea irabazi du pertikan eta munduko marka ezarri. Simone Biles lau domina lortu ditu gimnastak eta kirol legearen balioak transmititu ditu. Novak Djokovic Golden Slam saria lortu du tenis jokalariak Australiako irekia, Ameriketako Estatu Batuetako irekia, Roland Garros, Wimbledon eta urrezko olimpiar domina irabaztea. Keti Ledecky igeriketan irabazitako bi urrerekin olimpiar jokoetan urrezko domina gehien zuen emakumezko kirolariaren marka berdintzea lortu du. Renko Evenepoel gizonezkoen txirrindularitzan orain arte inork lortu ez duena lortu du olimpiar joko batzuetan errepideko proba eta erlojuaren aurkakoa irabaztea aldi berean. Lisa Carrington kanoan jokatu dituen proba guztiak irabazi ditu. Mijain López borrokalariak urrezko domina lortu du bost jokotan segidan, proba berean. Sifan Hassan maratoiko izar bihurtu da urrea kolkoratuz. Horrez gain, brontzea irabazi du 5.000 eta 10.000 metrokoetan. Leon Marchand etxean, frantsesen zoramenerako, lau urrezko domina irabazi ditu igeriketako bakarkako probetan, eta lau probetan marka olimpikoa ezarri du. Nino Sanluk Batze, tiratzailea 45 urterekin 10. Aldiz lehiatu da olimpiar joko batzuetan. Balentria hori lortzen duen lehen emakumea da.